Emaiozu, sartu. Etorri aurrean du. Da, bora, da. Ondo, venga. Bale, hartu, etorri aurrera. Ja, hartu eta hartu aurrera, betuko bada, bale? Aurrera. Venga, gora, va, ve. Venga, berriro. Kontuz, tuzi. Berriro. Venga, aurrera. Va, ve. Oso. Berriro. Berriro. Ondo, aurrera. Txone, azkeneko tantoa esan du, gaizkata. Eskatu barkamena, ez da ez del pasatzen. Brian. Venga, aurrera. Bai, segitu, hola praktikatzen duzu gehiago. Hola, tanto luzea. Badua, Venga, gaizka. Venga, adi, Venga, aurrera. Oso ondo. Bi pausu. Ibe. Adi, gaizka. Berri. Itxoen pizka, teuki pazientzia.